esan beharrik ez dago. Irudi handi bat deskargatzeko denbora asko behar da eta leku handia hartzen du pantailan. Gainera, gero eta erabiltzaile gehiago gara eta zarea luzatzen ari den arren ez da zabaltzen ari denok eroso ibiltzeko adina. Horregatik, sarea etxekotu zenetik, artxibo batzuk beste batzuk baino gehiago erabili izan dira. GIF, JPEG eta PNG dira gehien erabiltzen diren artxiboak. GIF arxiboak irudien kolore kopurua berreun da berrogeta amaseira mugatzen du. Batzuetan, aukeratutako konfigurazioaren arabera, berreun da berrogeta amasei kolore baino gutxiago erabiltzen du. Web horriak diseinatzen diarduten duten profesionalek, GIF larogeita bederatzi A formatua erabiltzen dute. Formatu horrek oso erabilgarriak izan daitezkeen, hiru aldagai eskaintzen ditu. Gardentasunak irudiko kolore bat aukeratzea eta garden gisa tratatzea ahalbidetzen du. Horrela, irudiaren atzeko aldea edota ertza garden bilaka ditzakegu. Tartekatzea aukerak web horriko irudiak gradualki deskargatzeko aukera eskaintzen du. GIF animatua, Bata bestearen atzetik erreproduzitutako irudi isolatuen sekuentzia baino ez da. Jotapek formatuz gordetako irudiek amasei milioi kolore erakuts dezakete. Hau da, JPEG formatuak hogeta lau biteko kolore sakonera onartzen du. Baina gogoratu, irudi bat Jotapek formatuan gordetzen dugun bakoitzean, konprimitu egiten dela eta irudiaren kalitatea murrizten. Horren soluzioa, irudiaren kalitatea murriztuko ez duen beste formatu batera aldatzea da eta pentsatutako guztiak egin arte hori erabiltzea. Irudiari ukitu guztiak egin ondoren, behin betikoa izango den irudia berriro jotapek formatuan gordeko dugu. PNG artxibo formatuak eremu gardenak onartzen ditu. RGB kolore sisteman amasei milioi kolore eta grisen eskala oso bat eskaintzen ditu. Eta galerari gabe konprimitzeko aukera ematen du. PNG formatua bi eratakoa izan daiteke. PNG sortzia berreunda amasei kolore eta eremu gardenak onartzen dituena, eta galerari gabe konprimitzeko aukera eskaintzen duena. Eta PNG hogeita lau A. Hogeita lau biteko kolorea darabilena, hau da, amasei milioi kolore erabiltzeko aukera ematen duena, maila anitzeko eremu gardenak onartzen dituena, hau da, da berrogeta amasei gardentasun maila erabiltzeko aukera eskaintzen duena, eta galerari gabe konprimitzeko aukera ematen duena. Zein da web horrietan erabiltzeko artxibo mota gomendagarriena? Ba, zuen helburuak hobekien beteko dituena. Erantzuna ergel samarra irudituko zaizue, baina ez dago besterik. Izan ere, web horrietan hainbat formatutako irudiak nahastu hori dira. Profesionalek, koloretako irudiak erakusteko JPEG formatua erabiltzen dute. Hori bai, irudi horiek argitaratu aurretik, tamaina txikiko artxibo batean konprimitzen dituzte. GIF artxiboak ondo gardenak sortzeko, irudi baten aurkezpena tartekatzeko edo kolore gutxiko irudi bat erakusteko erabiltzen dituzte. Funtzio horri esker zenbat eta txikiagoa izan aukeratutako kolore kopurua eta hundiagoa kolore lisoen eremua leku txikiagoa beharko du. Irudi horrek artxiboan konprimituta gordetzeko. Oroar, esan daiteke, sarean dauden irudiak bi eratakoak izaten direla. Batzuk, lanean ari diren profesionalek elkarri bidaltzeko agiri pribatu gizakoak dira. Besteak, web horri bat irekitzen dugunean, begien aurrean agertzen zaizkigun irudiak dira. Profesionalen lan egiteko moduaz, ez zer gutxi daukagu esateko. Bakoitzak bere modura egiten du lan. Beraz, ez dugu gauza hondirik aurreratuko, ongi egiten duten ala ez, ez tabai datzen asizkero. buruz ordea, oraindik badaude hainbat kontzeptu ikasi behar ditugunak. Ausnarketa erraz batekin hasiko gara. Esku artean erabilioi ditugun argazkiak, tamaina askotakoak izan ohi dira. Batzuk oso txikiak, igerilekuko nortasunagirian jarri hoi diguten argazkia esaterako. Beste batzuk tamaina ertainekoak, joan den asteburuan egindakoak adibidez. Eta beste batzuk oso handiak berriki oparitu diguten posterra bezalakoak. Baina posta elektroniko bidez bidaltzen eta jasotzen ditugunak, ordenagailuaren pantailan ikusten ditugunez, zortzieun bider seieun pikseleko bereizmena izaten dute, monitorea amabost azbetekoa bada mila eta hogeita lau bider zazpieun eta irurogeita sortzikoa, ama zazpi azbetekoa bada, eta abar. Orduan, zertarako nahi dugu bere izmen oso handiko irudia beti Euskarri berberean ikusteko bada? Kasu horretan erantzuna errazada. Gue borrietarako irudiek, sortzieun bider zeieun edo mila eta hogeita lau bider zazpion eta irurogeita sortziko bere izmena izan behar dute, pantalla osoa betetzeko badira. Pantallaren zati bat betetzeko badira, pantalla beteko duten tamainari dagokion bere izmena izan beharko dute. irudiak lantzeko programek badute funtzio bat web horrirako gorde deitzen dena. Funtzio horren bitartez, artxiboak web horrien ezaugarri eta luzapen propioekin gorde daitezke. Orduan, sarean jartzea pentsatu dugun irudiari gustuko ukituak egin ondoren, menu barran fitxategia izeneko menu edagarria ireki eta web horrirako gorde izeneko funtzioa klikatuko dugu automatikoki dagokion leioa irekitzen da. Eta bertan, orain aztertuko ditugun fitxak, elkarrizketa kuadroak eta erregulatzaileak aurkituko ditugu. Goiko aldean, ezkerrean, lau fitxa dauzkagu. Lehenengoak jatorrizkoa deitzen denak, jatorrizko irudia eta haren ezaugarri nagusiak agertzen ditu haren ondoan optimizatua izeneko fitxa daukagu. Bertan, zuzenketak ezarri ondoren geratzen den irudia izango dugu. Urrengo bi fitxetan, bi kopia eta lau kopia deitzen direnetan, jatorrizko irudia eta jada zuzendutako kopia bat, bi kopia fitxan agertuko zaizkigu, eta jatorrizkoa eta jada zuzendutako iru kopia, lau kopia fitxan. Fitxa horien eskuinaldean gorde eta utzi funtzioak daude. Horiek atalonen bukaeran ikusiko ditugu. Haien azpian doitzeak koadroa dago, hainbat menu edagarri eta hainbat erregulatzaile barnean dituela, irudiak askatasun osoz lantzeko. Ikus ditzagun banan-banan. Ezkerrean, arxibo formatu optimizatua izeneko menua daukagu. Menu horrek web horrian jartzeko aukeratu ditugun irudiak gordetzeko artxibo formatuak eskaintzen dizkigu. Gerraian, galera deitzen den erregulatzailea dago. Bertan 0 eta 100 artean balio bat aukera dezakegu irudiaren kalitatean eragiteko. Horrela, artxibo baten tamaina murritz dezakegu kalitatea galduz. Kalitatearen eta tamainaren arteko oreka gure kontua da. Azkenean irudiaren tamaina fitxa dago. Fitxa horretan dauzkagu gordeko dugun irudiaren neurriak aldatzeko behar ditugun elementuak. Beraz irudiaren gainean egin nahi genituen doitzelan guztiak bukatu ditugu. Irudia gordetzeko moduan gaude. Gorde, deitzen den funtzioaren barruan, gueberako gorde aukera aurkituko dugu. Aukera horretaz baliatuz, beste artxibo batean gorde ahal izango dugu, jatorrizkoa ordezkatu gabe, gainerako programetan ez bezala utzi deitzen den funtzioa informatikazko beste edozein programatan bezala erabiltzen da. Hau da, elkarrizketa koadrotik ateratzeko irudiaren jatorrizko ezaugarriak ukitu gabe.